Piratatxo, begin ez zenbat lagun ekarri ditugun orengoan! Ekainaren 21ean guztiak elkarrekin izango gaituzue! Txantxariokin, jolasak eta txantxak ez dira faltako! Tomas eta Musugorrerekin, bostekoak emango ditugu! Eta korri, salto eta brinkorekin, bauri, korri, salto eta brinko! Piriz, morotz eta manimototxekin, sentitu, pentsatu eta ekin! Eta potxin eta patxinekin, denok elkarrekin! Aitzakierik ez duzu efalta ekainaren 21ean Donostiako Ilunben, izarrez beteko dugu! Gure eskola!